Askotan tresna batzuk modan jartzen dira eta momentu batean asko erabiltzen dira. Gero ahaztu egiten dira pizka bat eta beste batzuk hasten gara erabiltzen. Ez dakit ezagutzen dituzuen web quest-ak, duela urte batzuk modan egon ziren, zeuden leku batzuk hor bertan egiteko, baina horiek zahartuta gelditu dira, eta nik egin dut bat, Drive erabiliz. Era simple batean, Drive erabiltzen badugu, montatu aldugu, web quest bat, nahiko majua. Ikusiko dugu zer den web quest bat, eta noski gero, montajea Driven, montajea Driven, enperatzen baduzu pizka bat, ja ikusten duzu, simplea dela eta ez dela zaila. Web quest nire ustez importantea edo erabilgarria gauza bategatik. Hasieratik irakasleak bideratzen du lan osoa. Orduan, pizka bat beldurra galtzeko hasiera batean, ikasleek lan egiteko teknologiekin eta horrelakoekin, oso proposa izan alda. Guztiz bideratuta doa, beti ditu hori atal berdinak, eta atal horiek, joango gara betetzen eta lana planteatzen. Lana izango da batez ere ikasleena, haiek izango dira sortzaileak eta haiek izango dira, proiektu txiki batean lan egingo dutenak. Nik hemen egin dut bat, web quest bat ditu diot, baina hartu dut beste leku batetik, banekoan egin da beste leku batean, eta egin dudana izan da kopia-pega, hori Driven sortzeko. Ugalketari buruz da, eta web quest guztietan plantatzen dugu lehenengo gauza da sarrera bat. Sarrera horretan, azaltzen diogu ikaslei pizka bat, zer egingo dugun, zer lan egingo dugun, izango dugu lehenengo kontaktua gaiarekin, ia zer dakiten haiek, zer aportatzen duten, zer espero duten ikastea, eta sarrera pizka bat, kontatzen egingo duguna, edo zein den gaia, edo nola planteatuko dugun gaia. Bigarrena da, zer egina, zer egin horretan esango diogu zuzen zer egingo dugun, zuen eskuera dauden baliabide guztiak erabili ditzakezue, liburu, enziklopediak eta ez dakiz. Baina, haien eskura dauden tresnak edo baliabideak, baina batez ere gu gero eskainiko dizkigu ikaslei baliabide batzuk zuzen lan egiteko horrekin. Amaieran egin beharko dute wiki blog edo blog bat, egin beharko dute aurkezpen bat, eta hori beste ikasleen aurrean aurkeztu edo. Osatuko ditugu taldeak, eta talde bakoitzari emango diogu lan bat. Lehenengo taldean adibidez, ugalketa eta gorputzaren aldaketak, gure gorputza pubertaroan, esken pubertaroa, gurtilen pubertaroa. Bigarren taldeak, gizonezkoen ogal aparatua, deskribapena eta funtzionamendua, emakumezkoen ogal aparatua, deskribapena eta funtzionamendua. Hori da, talde bakoitzari emango diegu, plangintza bat edo. Prozesuarekin hasiko gara, eta prozesu horretan, kontatuko diegu zer egingo duten. Aurreko ezagupenen bizbazaketa, geran egingo dugu guztien artean, eta taldeak osatu, aurreko atalean egin duguna, informazioa bilatu, hemen horretarako jarriko dizkie kuestekak, informazio salkatu, behar den informazioa batu eta beharrezkoa ez dena baztertu, proiektuaren ziriborroa, erabiliko duzu formatuaren arabera, folio batean prestatuko duzu ziriborroa. Proiektua osatu, azken momentuan, proiektua zuek aukeratutako formatuan, aurkezpena, wiki, blog, prestatuko duzu. Orain badaude tresna berriak, nik egin nuenean berbada zeudena, Geniali, Prezi eta Barrekoak, horretan ere aurkeztu aldute. Honetan ez izan beldurrik, haiek konponduko dira eta baten batek menperatuko du tresnaren bat, hori lan egiteko. Bestela lan egin aldugu adibidez, hori Geniali bat nahi baldin badugu, landu aldugu klasean, pizka bat, nola doan Geniali eta nola funtzionatzen duen, eta gero eskatu formatu horretan. Hemen, aurkezpena gero egingo dute, gaia azaldu eta gerokoen aurrean aurkeztuko duzue, hau berdin da noski, presentzialki edo etxean egiten bada. Aurkezpena baitare egin aldute konferentzia baten bidez, eta haiek aurkeztu besteei konferentzian gaia. Horregatik importantea, nire ustez web quest oso aproposa da, bigarren estenatokio horretan, batzuk etxean daudenean eta beste batzuk gelan, lan egiteko.
Gainera, taldeak osatu ditugu, etxean dauden pare batekin eta klasean dauden beste pare batekin. Horrela, mantenduko dugu baitare kontaktu hori etxeko eta klasekoen artean, eta momentu batean, egoera horretan oso erabilgarria izan alda. Eta hemen, noski orain baitare proiektua osatu eta proiektu hori Classroom gela batean eskatu aldiegu lan moduan proiektu hori bidaltzea eta guk ere ebaluatzea proiektua haiek aurkeztu, baino lehen, hori, edo ebaluatzea, edo pizka bat zuzentzea, edo konpontzea, edo haiei laguntzea, hori, hobetzen. Benetan, aproposa, aurkezpenak egiteko hori naiz eta bideokonferentziaz egin, baina oso aproposa etxean daudenean egiteko. Baliabideak, noski, irakasleak egingo du bilaketa bat ikasleei emateko esteka batzuk, web esteka batzuk, edo artxibo batzuk, baita gehitu aldizkiegu hor, dokumentu batzuk guk egindakoak edo beste leku batetik hartuta, baina batez ere bebala izango dira estekak. Ni bilatuko ditut estekak eta hor jarriko dizkiet. Hemen jarri dudan izan da kalkulo horri batean jarri ditut kontaktuak eta hor uste dizkien. Haiek aztertuko dituzte eta material horrekin beteko dutelana. Gero, ebaluazioa, noski, ebaluazioa egiteko beti emango diegu errubrikaren bat edo, eta errubrika horren bidez egingo dugu ebaluaketa. Eta ondorioak, azkenengo momentuan denon artean, amankomunean jarriko dugu, zer ikasi dugu, zer egin dugu, aztertuko dugu pizka bat prozesu osoa, klasean, eta amaitu txat emango dugu. Ikusten baduzu, gauza batzuk errepikatzen dira, proiektu batetik beste batetara, gauza taldeak egitekoa eta prozesua berdina izango da guztietan, orduan, batzuetan momentu batean prestatuko dugu. Behar bada, errekursoak edo baliabideak bilatzea izango da, denbora gehien emango dieguna edo, bale? Eta gero, drive batean montatzeko, hemen daukat, editatzeko drive-a, behitu hemen badaukagu noski, horri nagusia eta webquestak. Eta webquestak barruan, izan aldugu, webquest batzuk, desberdin batzuk edo. Eta gainera hori egiteko, oso errez egin aldugu, behin bat eginda, joaten bagara horrietara, eta egiten badugu bikoiztu horria, izango dugu bigarren webquesta, jarriko diogu webquest bi, eginda, eta horretan bakarri joango naiz aldatzen, testuak edo behar den informazioa edo. Orduan momentu batean, montatu aldugu hori saiatu, nik adibidez erabili ditut hemen, testuak erabili beharrean, erabili ditut irudiak. Egin ditut irudi batzuk letra politarekin, eta hor jarri ditut. Eta baita ere irudi batzuk, pizka bat azaltzeko bakoitzean zer egiten den prozesua, eta ez dakiz. Importantea da baita ere noski, hori, pizka bat aurkeztea era politean, erakargarria izateko ikasleentzat eta pizka bat motibatzeko hasieratik. Hori, esandakoa, nire ustez oso aproposa lanean hasteko IKT tresneriarekin, eta batez ere ikasleak izango direnak prozesu osoan lan gehien egingo dutenak eta batez ere sortzaileak izango direla ez bakarrik informazioa bilatzen, aztertzen eta sailkatzen, baizik eta baita ere gero proiektua osatzen, aurkezpen bat edo horrelakoren bat, eta gainera gero klase aurrean azaltzen.